Maiatzaren 15-etik 25 arte izango dugu Euskaraldia, eta noski Portugaleten ere izango dugu Euskaraldia. Elkar mugituz egingo dugu lelopean, eta Euskaraldian izena emateko epea hasi da martxoaren 15-etik, egongo da irekita justu Euskaraldiaren arte. Eta gaur egun 600 portugaletetar inguruk izena eman dute, 32 entitatekin batera. Eta, hemendik gonbidapena luzatzen diegu herritar guztiei izena ematera ariketa kolektibo honetan. Gero, Euskaraldiaren laugarren edizioa izanik, ziurazki ez da hain beharrezkoa Euskaraldia zer den aurkeztea, baina gogoratzen dugu ariketa sozial eta kolektibo bat dela, rol joku bezalakoa, bi rol daude, Ahobizi eta Belarri Prest, daiek dira Euskaraldiaren protagonistak. Ahobizi dena beti komunikatuko da euskaraz, hizkuntza ulertzeko gai den guztiekin, eta Belarri Prest euskaraz entzungo du, naiz eta agian egoera guztietan hitz egin ez. Bakoitzak eramango du txapa identifikarri bat, txapa hori egongo da eskuragarria maiatzean, eta leku ezberdinetan jaso halko dira. Portugaleteko udaleko euskara zerbitzuan, Gaztegelan eta Portugaleten dauden bi euskaltegietan, udal euskaltegian eta Saribaria eka euskaltegian. Horren mezuaz, Euskaraldiaren helburua da, pizkat 11 egun horietan, maiatzaren 15-etik 25-era, gonbidatzera hizkuntzan hitz egitera. Helburu nagusi batekin, Euskaraldia ez da geratuko bakarrik 11 egun horietan, eta da nolabait esaterren 11 egun horietan gonbidatzen da urtean zehar rol horiek Ahobizi eta Belarri Prest mantentzera. Bestalde batetik, Euskaraldiaren izaera parte hartzailea eta kolaboratzailea da, eta horregatik Portugaleten sortu da herri batzorde bat, hemen daukagu Aitor Etxebarria herri batzordearen izenean, ordezkari gisa, eta herri batzordeak eta Portugaleteko udaleko euskara zerbitzuak elkarlanean jardun dute egitaragua bat prestatzea. Eta, Euskaraldian bertan eta nolabait esaterren Euskaraldia berotzeko asmorekin jarduera ezberdin batzuk prestatu ditugu. Gonbidatzea eta animatzea iragarri berri duen Euskaraldiaren aurkezpen ekitaldira apirilaren 3an hor Santa Claran izango dena, ez? Ez da aurkezpen ekitaldi hutsa, hau da, jakina, bertan emango dira Euskaraldiaren inguruko informazio nagusia, txaparen inguruan, Euskaraldian zehar egingo diren bestelako ekitaldiak eta bar, baina gero horrekin batera, egongo da olako antzeslan bat, txipatu behar didazuz, ez dut apuntatu nire esasua berre... Euskaldungak izena, izango da justu txerki motatxo bat, pizkat euskaldun berri eta euskaldun zaharren aldeak ikusteko, edo euskal kultura eta euskararen inguruan bizipen divertigarriak kontatzeko asmorekin. Eta herri batzorde hau esan den moduan, iazko urtea bukatu aurretik eratzen hasi izan, eta gaur egun ia 20 lagunek osatzen dugu. Udal taldetako ordezkariek, euskara zerbitzuak, berba lagun, egitasmoko dinamizatzaileak, herriko zenbait taldetako ordezkariek eta baita hainbat norbanako beren izenean parte hartzen dutenak. Lehen esan bezala, izen ematea, Euskaraldirako izen ematea hasi zen, martxoaren 15ean, eta praktikamente Euskaraldia hasi arte, bertar arte, izango dugu aukera izena emateko. Eta une hau nik baliatu nahi dugu, garrantzia eta indarra emateko bereziki Belarri Prest figurari. Lehen aingeruk iragarri du ohiko bi figura, Ahobizi eta Belarri Prest, baina guk azpimarratu nahiko genuke Portugalete gure herria bezalako gune batean Belarri Prestek duten garrantzi berezia. Behar bada, askoren inkontzientean
nagusituko dago sartuta Euskaldun osoaren garrantzia. Alegia, ahobizien rola bete ahal dutenena. Baina hau ukatu gabe, garrantzi berezia eman nahi diogu, esan bezala, Euskara ikasten ari direnen, Euskara maila jakin bat lortu dutenen, baina oraindik eguneroko praktikan erabiltzera ausartzen ez direnen, taldeari, ez da giza taldeari. Gure herria bezalako ingurune soziolinguistiko batean, Portugaleteren errealitatean, aparteko pisua dute hauek, ez zalantzarik izan. Euskararen erabilera areagotzeko, ze hori lehen esan dugunez, Euskaraldia ez da 15 egunetarako bakarrik, da gero ja hizkuntza ohiturak aldatzen laguntzeko, ez? Orduan, erabilera hori areagotzeko dudari gabe, egia da, hiztunak behar ditugu, bai? Baina horrekin batera, Euskara erabiltzeko gutxieneko gizarte baldintzak eta esparruak. Eta honetarako, ezinbesteko garrantzia dute, belarri prest txapa erakusten dutenek. Alegia, nahi baduzu nirekin euskaraz hitz egin dezakezu, edo niri euskaraz hitz egin aldidazu diotenak. Hiztunak bai, ahobiziak, eta euskaraz erabiltzeko aukerak eta baldintza sozialak hobetzen dutenek, belarri prestak. Jarduerak egingo ditugu Euskaraldian, eta Euskaraldian heldu baino lehen. Eta apirilaren 28tik maiatzaren 23ra, justo Euskaraldiaren hasiera baino egun batzuk lehenago, ekarriko dugu Santa Clarara Euskaltzaindiaren Euskara ibiltaria erakusketa. Hau erakusketa interaktibo eta sensoriala bat da. Da atlas linguistiko bat, ezagutzeko zein izan den Euskararen ibilbidea herri guztietan zehar. Egingo ditugu bizitaldi gidatu batzuk ikastetxeetan, eta maiatzaren 10 eta 17an egongo dira bizitaldi gidatuak herritarrentzako. Euskaraldian bertan 21an mintzodromoa egingo dugu, Euskaraldiaren aktibazio olatu honekin batera. Eta horretaz aparte, herri batzordeak dinamizatuko ditu Euskaraldiaren 11 egunak, euskaraz hitz egitera gonbidatzen duten hainbat jarduerarekin. Egongo da jarduera bat Alde Zaharrean, maiatzaren 16an, egongo da baita Errepelegako auzoan maiatzaren 23an, eta Euskaraldiaren hasiera ekitaldia bezalakoa 15ean egingo da txupinazo moduko jarduera bat, oraindik zehazten ari da herri batzordean, ez dakit gero zuk zer komentatu nahi. Ez, oraindik zehaztu gabe dago, 16koa eta 23koa bezala, ez da? Baina nahi dugula da, 11 egun izango dira, baina nahi dugu halako hasiera kolektibo edo ipini duzu ejemploa, txupinazoaren antzeko zerbait, hasiera momentu batean, denok batera Euskaraldiarekin hasteko ekitalditxo bat.